Casa de Cultura número 12 de esta ciudad tiene que ser una Casa de Cultura digital y, por lo tanto, virtual. Gazten ohituretan ikusten dugu garbi horretarako joera dagoela. Gaur egun 135eko kontsumoa ematen da bide digitaletatik, eta hor ikusten dugu gure 12. Kulturetxearen aldeko apustu hori hain zuzen ere kulturetxe digitalaren aldeko izan behar duela, eta beraz kulturetxe virtual baten sorrera da hain zuzen ere proposatzen duguna eta hurrengo degealdian etorriko dena.